Kaixo, bideo tutorial honetan, ordenagailuko mikro sarrera ezberdinak altabozetara nola bideratu edo konmutatu ikusiko dugu. Kontuan eduki behar da, ezarpen hauek eko eta akopleak sortu ditzakeela. Beraz, ezarpen hauek egiteko, Windowseko ezarpen orokorretara joan behar gara, konfigurazion. Eta hemen, lehenengo aukeran, sistema aukeratuko dugu, eta eskerreko menua, sonido. Behin sonidon gaudela, hemen eskuinek aldean daukagu panel de control de sonido. Hau irekitzen dugu. Eta, bentana honek erakusten digu gure ordenagailuak dituen kasu honetan reproduzitzeko altaboz ezberdin guztiak. Vale? Eta beste alde batetik, beste pesteinan, grabaketarako, hau da, mikrofono guztiak ikusten duzuten, erabiltzen ari nizen mikrofonoa ere, hor markatzen duela. Eta jarri dut beste webcam bat mikrofonoa duela ere, ikusteko zuek dispositibo ezberdinak nola kudean. Beraz, behin argi daukagunean, gure mikroa zein aurikular, osea, zein altaboz edo reproduzigailuetik atera behar dugun, honako egingo dugu. Grabar pestainera joan, gure mikroa eskuineko botoiarekin sakatu, propietateak atera, eta propietateetan dago pestaina bat, eskuchar. Beraz, pestaina honen bitartez egin dezakeguna da, eskuchar este dispositibo. Normalean ez badugu hau aktibatzen, guk mikrofonoetatik sartzen duguna ez dugu ordenagailuan entzuten. Beraz, eskuchar este dispositibo eta hemen daukagu aukera nondik atera nahi dugun audio hori, altabozetatik. Reproducir mediante este dispositivo. Normalean, guk aurrez ezarrita duguna predeterminado emango dugu, baina hemen desplegatu eskero daukagu aukera gure altaboz ezberdinena, vale? Beraz, kasu honetan nik egingo duena da nire aurikularrin alambrikoko mikroa ordenagailuko altabozetatik atera. Hemen aukeratzen dugu, aplikar, eta orain nire ahotsa entzuten nahi den naiz. Ikusten duzutenez, ekoa sortzen da altabozak eta mikroa gertu egi daudelako. Eta honekin, proiektor edo pantalla batera bidali dezakegu, edo ditugun hainbat dispositiboetara. Besterik gabe, mila esker.